Joan den astean ezagutu genuen Ekologistak Martxan elkarteak Zabalgarbiri buruz osatu duen txostena. Dokumentuak Eusko Jaurlaritzaren azterketa hartzen du oinarri, Zabalgarbiren ingurumen kontrola egiteko programaren 2012ko datuak, hain zuzen. Jaurlaritzaren datuetatik Ekologistak Martxanek ondorio kezkagarriak plazaratu ditu. Lehenik eta behin frogatu eginda, 2012 urtean Zabalgarbik 4 aldiz gainditu zuela hainbat gai kutsakorren gehiegizko isuria. Olako egoera bat gertatzen denean, Zabalgarbiren jarduna etetera behartzen du araudiak. Isuritako gai toxikoen mailak behera egin dezan. Joan den astean jakin genuen, ordea, Zabalgarbik ez zuela bere jarduna eten, muga gainditu zuen 4 aldietatik 3. Beraz, Zabalgarbik ez ditu gutxieneko ingurumen eta osasun arauak bete. Oso gertakari larriez ari gara. Bizkaitarron osasunaz ari gara. Datuek argi eta garbi adierazten dute, Zabalgarbik ez dituela gutxieneko kontrol neurriak bete, eta beraz, arriskuan jarri du inguruko biztanleriaren osasuna. EH Bildutik arduragebekeria itzela deritzogu Zabalgarbiren portaerari. Eta gertakari hauek joan den astean ezagutzera eman arren, oraindik gehiago kezkatzen gaitu Bizkaiko Foru Aldundiak hitz erdirik esan ez izanak. Aldundiaren isiltasuna oso nabarmen gertatzen ari da. EH Bildu ordea ez da isiltasunarekin konformatuko. Oso gertakari larriak izan dira, eta norbaitek hartu beharko ditu bere gain ardurak. Bizkaitarron osasuna babesteko bermeak urratzea onartezina da, eta azalpenak eman beharko ditu aldundiak. Hala ere, azalpenak ez dira nahikoa izango. Erantzuleek bere gain hartu beharko dute osasunaren kontrako eraso hau, eta neurriak hartu beharko dira olakorik berriz ere ez gertatzeko. Zentzu horretan, EH Bilduko batzarkide taldeak urgentziasko batzorderatze eskaria erregistratuko du. Josu Madariaga ingurumen saileko diputatuari azalpenak eskatuko dizkiogu eta erantzunkizunak argitzeko exigituko diogu. Madariaga ingurumen diputatua izateaz gain, Zabalgarbiko Administrazio Kontseiluko presidentea ere bada. Ekologistak Martxanen lanari esker jakin dugu ere, Zabalgarbiko zepa edo eskoriak hondakin arriskutsu gisa sailkatu beharko liratekela eta hala ere ohiko zabortegietan lurperatzen direla. Hala, hondakin arriskutsuak Zaia, Igorre, Lemoa eta Larrabetzuko zabortegietan lurperatu dira, ingurumen legedia urratuz, sortu ditzaken ondorio kaltegarri guztiei muzin eginez. Beraz, laburbilduz, zalantza izpirik ez dugu gertakari larriok ondorio argiak izan behar dituztela erantzunlentzako. Horrelakorik ezin da gehiago onartu. Gero baita ere, bestalde batetik Eusko Jaurlaritzaren txostenak agerian utzi duena da Zabalgarbiren errendimendu basua. Ekologistak Martxanek honen datu hauek ikusirik zalantzan jarri du Zabalgarbi beraz hondakinen balorizazio energetikorako gune gisa jo daitekenik ere. Zabalgarbiren errendimendu hau kalkulatzeko metodologian akatsak detektatu dituzte eta Zabalgarbiren jarduera hondakinen ezabatzeari dagokiola ziurtatu du. Eta inongo kasutan energiaren baliostatze instalazio baten moduan. Ekologistak Martxanek eskatu du, eta guk ere uste dugu beharrezkoa dela jakitea hori horrela den, baldin eta datu hori konfirmatzen bada, Bizkaiko Diputazioak Europako araudia hautsiko lukelako. Bizkaiko hondakin sistema legez kanpokoa izango litzateke beraz, eta aldundiak diseinatu duen hondakin politika goitik bera hautsiko litzateke. Horrez gain, Zabalgarbiren bideragarritasuna ere oso zalantzaskoa dela agerian uzten dute datuek.
Zabalgarbik ezoiko diru laguntza publiko esker da momentu honetan bideragarria. Kontutan eduki behar dugu 2012 urtean 1,7 milioi euroko irabaziak izan zituela, baina Espainiako gobernuak 20 milioi euroko hobariak eman zizkiola, edo prima delako hoiek. Baina, dirudienez, Espainiako gobernuak prima hoiek kenduko ditu. Orduan, ze gertatuko litzateke orduan? Diputazioak jarriko duke diru hori, nork bideratuko luke Zabalgarbi egoera horren aurrean, eta guk planteatzen duguna da herritarrok sufritu behar ditugu Zabalgarbiren ondorioak, osasunaren ikuspegitik, eta gainera gure boltsikotik ordaindu beharko dugu azpiegitura honen bideragarritasuna. Gu, desde luego, behin eta berriz salatu dugun bezala, eta azken urteotan ikusi ahal izan dugun bezala, Zabalgarbi da Bizkaiko Foru Aldundiaren hondakin kudeaketarako ardatza. EAJak sortu duen monstrua, bere momentuan sortu zuen monstrua, nola edo hala bideragarria egin behar da, eta diputazioak hori oso argi dauka. Berdin dio, Bizkaitarron osasuna jokuan dagoen, berdin dio bideragarria den ekonomikoki, berdin dio errendimendu basua hala altua duen. Desde luego guk oso argi daukaguna da, Zabalgarbirik gabe aldundiak ez duela hondakin politikarako inongo kudeaketarik. Eta, edozein kasutan, gu pentsatzen duguna da, elementu guzti hauen gainetik, Irunek esaten zuen moduan, Bizkaitarron osasuna dagoela, eta oso nabarmena dena da, Eusko Jaurlaritza 2012tik dituela datu hauek, eta orain arte ez duela ezer esan. Eta guk uste dugu hori oso elementu larria dela. Ekologistak martxanek salaketa hau egin ez duen erarte, guk ez ditugu datu hauek maigaineratu, Eusko Jaurlaritza denean, zuzenean, salaketa hau planteatu beharko lukeen instituzio publikoa. Gu udaltaldetik pentsatzen dugu oso gertakari larria dela baita ere, eta ingurugiro saileko zinegotziaren agerraldia eskatuko dugu. Kontutan eduki behar dugu Zabalgarbi inguruan 7. eta 8. distrituan 1.000 pertsona baino gehiago bizi direla, eta eskatuko diogu zinegotziari ikertu dezala, ez instalazio hau ez gelditzearekin eta araudia ez errespetatzearekin arriskuan jarri diren 1.000 pertsona hauen osasuna. Espero dugu, informazioa emango digula eta edozein kasutan neurriak ezarriko direla Zabalgarbiren aurka. Gu, desde luego, esaten nuena, ez dugu onartuko Bizkaitarron osasuna kolokan edo arriskuan jartzea, eta, desde luego, eskatuko dizkiegu aferanetan ardura nagusiak dituztenei azalpenak ematea, baina modu urgente batean gainera. Eta gainera, pentsatzen dugu, azalpenaz gainera, beste pausu batzuk eman behar direla ere, ezin garela azalpenetan geratu bakarrik, gertakariak oso larriak direlako eta batez ere ekiditu behar delako 2014 urtean gertakari hauek berriro errepikatzea. Gu argi daukaguna da, halako arduragabekeria baimendu dutenek, alor publikoak kudeatzen jarraitzeko zilegitasun osoa galdu dutela.